Kaixo artistak, ona gatoz, 28. igarkizunarekin. Ze modu zoazte aurrekoekin? Pilo bat asmatu dituzue? Ziur nago baietz. Bada, igarkizun honetan animalia bat aukagu. Ea asmatzen duzuen. Ez du hankarik eta badabil bidea egiten du gelditu barik. Ez da idia eta adarrak dauzka. Orman gora doa galdara ipurdian daramala. Zein da? Pausatu bideoa nahi baduzue poliki-poliki pentsatu. Ez du hankarik eta badabil. Bidea egiten du gelditu barik. Ez da idia eta adarrak dauzka. Orman gora galdara ipurdian daramala. Zein da? Zugea, oso ondo asmatu duzu, ezta? Beitu zugea. Beno, espero dut zuk asmatu izana, beste laurrengoan, beste bat arte.